Oroar, Gipuzkoako foru gobernuari 6,18 nota ematen diote Gipuzkoako herritarrek, 140 irudi ona dute gobernuaz, eta arduradun politikoak baloratzerakoan ere, esan behar daukagu, Mariano Rajoy da gaizkien baloratuetako buruzagi politikoa, Iñigo Urkullu lehendakaria 6 nota jaso du, Markel Olano diputatuna nagusiak berriz 5,86 nota du, eta hau guztiak esan da, eta balorazio bat eginez, Aldundiak zein diputatu nagusiak hobera egin dute duela urtebeteko inkestarekiko.